Abila dugu gurekin platoan. Literatura, zinema eta antzerkia lantzen ditu eta gaurkoan 3 horiei buruz arituko gara. Ongi etorri, Inigo? Mi esker. Zer moduz? Ongi. Orduri edo ez, edo... Ez. Lasai? Bai. Etxean bezala? Hori da. Txiko sofa bezala. Perfecto. Pues kontaigu zu pixka bat azteko, hasiko gara xeratik nola definitzen zara zu pixka bat artearen munduan, edo nola finkatzen zara artearen munduan? Galdera hona da, izan ere antzerkia, literatura eta zinema egiten ditut, eta ez dut bata bestearen gainetik jartzen. Bale, oza, guztia daude maila berean edo zuretzat edo garrantzi berdina dute. Bai. Eta adibidez, nola uztartzen dituzu, ez? Ze azkenean, ez dakit, duela aspalditik hasi zaren guztiak ukitzen, edo bat hasitzen lehenago, edo nola uztartzen dituzu pixka bat? Txikitatik beti literatura maite izan dut, gehien, eta pila bat irakurri. Eta gero ja urteekin, gero ja unibertsitatean eta antzerkiarekin hasi nintzen, eskola batean, eta gustatu zitzaidan, ikasketa profesionalak egin, eta literatura beti izan duen hor, ez nuen ere anitz idazten, eta duela 7-8 urte hasi nintzen denarekin derrepente batean, denarekin batera hasi nintzen eta 3 gauzak egiten. Bale, osea, que txikitatik ja bazenukan como nahi hori edo grina hori, ez? Maite zenuela literatura eta berarekin lotuta zegoen edo zer, ez? Baina gero izan zen, unibertsitateko momentu izan zen como klabe zuretzat, ez? Bai. Hor, zure lekua aurkitzeko. Bai. Eta zer eman zizun antzerkia edo momentu horretan ikusteko, pues, hemen gustora sentitzen naiz, ez? Edo hau nire lekua da, edo... Eman zian, eta hirurek ematen diate askatasuna, sortzeko nahi dudana, eta sortzeko nahi dudan mundua. Eta, interesatzen zaizkian gai buruz hitz egiteko. Eta adibidez, esan zen duen, eskola batera zezinela unibertsitatean zeundenean? Bai, hasi nintzen antzerki talde batean hortik, eta gero hasi nintzen teatrolari antzerki eskolan, horko zikloan, eta bukatu nuen hor. Eta, gero jarraitu dut formatzen hemen kurtsoekin hemendik ara, eta orain nago Angel Sagoesekin, Holtzako zendeako antzerki tailerran, eta super gustora nago, izan ere gaude 7 urtetatik 70 urte arte adin guztitakoak nahasturik, eta super aberasgarria da, ez dut zer gehiago behar. Bai, hori da super guai, nire pasatu izan naiz hortik, eta zen super guai hori 7 urtetatik edo inkluso gazteagoak, ez? Super helduetara arte, orduan, badago hor mix bat, ez? Sartzen zarela konpartitzera adin askotako eta izaera ezberdinetako jende askorekin, ez? Eta oso, beresgarria da, bai. Eta ni askotan zerbait ofiziala ikasi beharra nahiago dut leku txikietatik hartu eta ongi aukeratu nondik ikasten duan, eta uste dut hor leku aproposa. Bai, asko ikasten da egia da. Bai, Angel Samuel da maestro. Aukera maestro. Baina, adibidez, honetaz egiten dugu asko, zure ustez formakuntza edo formala esate baterako edo horrelako antzerki karrera bat izatea edo, ez da garrantzitsua? Ene kasuan, ez da posible izan, bai garrantzitsua iruditzen zait formatzea eta egotea formakuntza ez izatea prekario mendikara ibiltzea, eta formakuntza osoa transbertsala jasotzea, baina horretarako askotan joan behar duzu kanpora ikastera, eta ezen nire familiaren aukera, eta orain ja helduago nintzela zaharrago erran duen ikasiko zinema master bat unibertsitatea bukatzean, eta berdina pasatzen da. Arras garestiak ziren guziak, eta urrun, eta ez nuen neure burua hor ikusten. Hori gaino dira izaerak, nire izera nahiko librea da, pixka bat
zer gustatzen jendea agintzea edo horrelakorik, eta gian horregatik ere bide hori jarrai dezaket, baina beste batzuk ez nik ezakit. Claro, bai, bakoitzaren egoerak eta baita ere izaerak diozuna, ez? Daukate hor zer ikusia. Baina esan duzu orduan unibertsitatera joan zinela, beste graduren bat ikasi zenuen. Bai, hasi nuen filosofia gradua, baina ez zean soberan gustatu eta soziologia ikasi nuen hemen. Eta gara beti soziologia gero ikuspegi hori beti ene obra guztietan sartu dudala, izaera soziala, erlazio sozialak, tematika sozialak, eta hori beti, azken finean ikasi duanez eta ikuspuntu hori garatu duanez beti egon da hor. Zuretzat, antzerkia edo orokorrean artea gizartearekiko konprometitua edo konpromesu bat izan behar du? Bueno, badago jendea egiten duena jendea bakarrik entretenitzeko, eta hori ere maite dut, eta uste dut zilegi dela, baina gustatzen zaizkit kontatzea historio pixka bat sakonagoak. Beti lantzen dituan gaiak dira giza mobilitatea, immigrazioa, ditzen zaiona, immigrazioa, laguntasuna, eta horiekin beti uztartzen ditut erabatean ala bestean. Eta, gero, horien barruan dauden arazo sozialak, pobrezia, edo bakardadea, eta milaka gai. Eta hori betidanik izan duzun gustu bat edo izan da? Edo egontzen momenturen bat, nera bezaroan, edo izan zenuela horrelako gai horiek edo experimentatzeko edo sakontzeko grina? Ez dakit, ustez da familia osoa hori, etorkina delako, aita Mexikotik etorri zen ona bizitzera, amarekin ezkon duzelako, eta amaren familia zangotzera etorri ziren 70. Hamarkadan Andaluziatik. Orduan, nahi gabe beti gai horri buruz hitz egiten dut, baina inkonsienteki beti, orduan. Konturatu naiz gerora, beti hitz egiten duela horri buruz. Bueno, normala da baita ere bakoitzaren egoerak, ez? Azkenean dira jakinduria edo ematen digutenak, ez? Orduan, horren arira baita ere, idatzitako liburu hori orain ulertzen dudala pixka bat gehiago, ez? Idatzen zenuen liburu bat, konta iguzu pixka bat. Hemen egarri dut, liburua, ditzen da, de Jimena la Chantrea, relatos de vida de un pueblo andaluz que pobló nuestro barrio. Eta soziologian egin nuen TFGA izan zen, Chantrea, Oteiza Solanatik, Chantreara etorri zen pertsona bati buruz, agure bati buruz, eta TFGA egiten ari nintzela, kontaktatu nuen David Marizkurrenarekin, editorea eta etnografoa, eta gai honetan aditua, historia oralan, eta rantzian daramat, 20 urte, zuk egin nahi duzuna, saiatzen egiten Jimenakokin. Izan ere, Jaenetik, Jimena herritik, Txantreara etorri zen, etorkin pila, konkretuki, beti familia bat azten da hor, eta gero familia eta lagunen lagunak, eta bukatzen dute, Jimenakoak, Txantrean, eta Burlatan, eta Antxoainen. Ondoko herrikoak bukatzen dute, Atarrabian, eta Milagrosan, beti da horrela. Badoa... saretze bat. Sareak. Azkenean familia edo zure mundua uzten duzu, saiatzen zara, zure mundua ere sortzen edo alden einean, ez? Bai. Eta hori, atera genuen, eta badu literatura zati bat, izan ere, dagoela, pixkat, sarrea txiki bat, gehiago soziologikoa kontatzen zergatik, etorri ziren, nola joan zen gauza, baina gero, liburu gehiena dira, zazpi familien historioak, beraiek lehen pertsonan kontatu zidaten, eta nik egin nuen ditzen dena bizitza kontaera bat, eta orduan haien elkarrizketa moldatu nuen, eta sortu nuen relato literario bat horrekin. Bale. Errealitate fikzionatu baten moduko zerbait edo? Ez da dokumentala, baina bai eman niola tentsio narratiboa da, haien bizitza kontatuta modu literario batean da, literatura horala, askotan, literatura orain arte gonda gaizki ikusia, ahozko literatura gaizki ikusia gonda, eta hori lan komunitario bat zen horri aurre egiteko, literatura ere jendeak kontatzen duena dela.
Bale, interesgarria. Eta, hasi zinen, izan ziren kasualidades orduan horrez, zure TFG-a, gero pertsona hau ezagutzea, ez? Bai. Eta gero, zuere animatzea, horri forma matea, ez? Bai, hori, gai garrantzitsu bat iritzaidan, handik txantreara etorri zen jendea omentzea, eta egia esan da, gerora, ilusio handia egin dio komunitate honi, eta ez bakarrik txantreakoei, Iruña osoko Jaengo eta Jimenako jendea, gero zidu liburua, eta etorri zaizkit komentarioak kaletik eta pues, mi madre de Jaén está muy orgullosa de su libro, eta beraz txantreako, baina nola bizitza, beraiek eraiki zuten txantrea, parte handi batean, orduan, haiek bisibilizatzea, ilusioa egin die, eta hori zen pixka bat. Lana, hori soziologia eta literarioa bi aldetatik. Gustatu. Eta hori izan zen zure lehenengo horrela erronka handia idazle bezala edo... Bai. Eta nola izan zen prozesua, ez? Imaginatzen dut, baita ere, ezakit, horrelako erronka bat hartzea, ez? Eta omenaldi bat izaten baldin bada ere, pues pixka bat presio hori sentitzea edo ezakit. Bai, bueno, izan zen gehiago, presio hori enun izan ere, ikusi nuen lana, komunitate honi edo txantreari egiten dion zerbitzu bat, ez? Orain arte isildua egon zen ahots edo komunitate bat, ikusaraztea. Eta orduan izan zen polita. Gehienak jende zaharra zen ja, 80 urtekoa, haien etxera joan, grabadorarekin, eta orduan momentu unkigarriak bizizan genituen, bai. Orduan, opari bat bezala hartu zen. Bai, presiorik gabe egiten gainera, bai. Hau elkarrizketa bat, gero bertze bat, eta hola ibili ginen. Eta horren antzerki bat sortzea edo, pelikula sortzea, pentsatu alduzu noiz bait? Bai, bueno, horrekin erran duzu edo... Bai, ezakit. Bueno, beti azken finean, gauza guztiak nazten ditu, eta beti gai berdinetaz zitzen egiten duan, ez? Espero dut, bueno, noa ere beste gai batzuetaz hitz egiten dut, ez? Baina adibidez, eleberri bat idatzin dut, ere oraindik ez dudala zer erran, baina espero dut laizter publikatzea, ez? Eta horretan ere kontatzen dut Sirenitaren bertsioa, eta nola euskal mitologiarekin nola iristen den Iruñera eta ezagutzen du txantrear gazte bat, ez? Sirenitak ezagutzen du? Bai, lamia bat, ateratzen dela Anbototik eta Iruñean bukatzen du, Eta orduan da, ene bertsioa, eta hor sartzen dut ere etorkinen kontuan nola moldatu behar duen gizartenetara, baina ere nola familia hori etorri zen Mexikotik, ez pixka bat autofikzioa egin dut, eta justu ere etorkinekin bukatu dut. Eta gero beste gauza batzuetan idazten, Jimenako historioren bat, beti, hau hemen ongi gelditzen da, eta sartzen duzu, nola hori. Zure inspirazio iturria normalean dira zure bizipen propioak edo kalean, zure komunitatean edo ikusten duzuna, edo nola inspiratzen zara, ze orain arte hori ulertzen dut pixka bat, ez? Bai, hortik izan da pixka bat inguruan doana, gustatzen zait beti kotidiano gauza txikienetan ez dut kontatu nahi, gero dira abentura handiak, ez? Nola torri batzu handikona, baina gauza kotidianoak. Kotidianoan nik uste dut abentura anitz dagoela eta etzaiola garrantzirik eman. Eta gero zure familiaren laguntza edo izan duzu baita ere, animoak diote, hori ikasteko edo horretan jarraitzeko, edo hori garatzeko. Hasieran uste zuten pizkat zoroan nengoela. Karo, batzutan hori gertatzen da, ez? Eta urteekin kontrolatu dira bizitza bihurtu dela, ez? Beti nagoela hor jotake egunero zerbaitekin, eta kontrolatu dira hori gabe ezingo nintzatekela bizi. Bai. Eta hor da esan dute, bueno, pues nada, cariño, animo. Eta hor daude beti laguntzen, eta beraien gabe, gizun nolakoa den mundu zaila hau. Claro. Beraien laguntza gabe, ezin nuke, ez? Horrea araman. Eta lagun artean eta baita ere, badituzu, antzerki munduan edo artearen munduan sartu da daudenak, edo, bai. Bai, bueno, kuadrillan baten bat ere badago sarturik, zinema gintza ikasi du,
Ere bai, eta berarekin, eta azken finean, ja, lagun minak egin ditut antzerkiaren munduan, Eta beti hori, azken finean lagun minak bihurtu direnak, eta familia hori beti hor dago. Eta beti daude lagun irekiagoak edo itxiagoak, eta lagun irekiagoak ulertzen dute gehiago ez, mundu hau, eta interesatzen dira gehiago, eta gustatzen zaie egiten duan. Bai, eta saretze hori azkenean da garrantzitsua, ez? Ze azkenean mundu honetan pixkat horrela funtzionatzen du ere, ez? Ordu asko pasatu behar dituzu pertsona batekin, ez? Lanean antzerki munduan edo zineman edo zaudenean, igual literatura da pixkat gehiago individuala, ez? Bueno, igual, ez? Bai, baina egin normalean ezagizuzu bakarrik zure etxean. Bai, hori da. Baina antzerkian eta, ez? Orduan sortzen dira horrelako nahiko, bueno, erlazio potenteak, ez? Eta saretze hori azkenean baita ere da garrantzitsua, ez? Ze bestela, nik uste, ez dakit, zuk nola pentsatzen duzun ez, baina igual zure lagunak edo, igual ez lagun minak, baina direnekin lan egitea eta konpartitzea garrantzitsua da, ez? Batzutan alderdi ez dakite humano edo, no esaten. Bai. Osea, antzerkiaren munduan zinbestekoa da, pertsonekin zaude lanean. Eta elkar ulertzea hori, ez? Baita ere, imaginatzen dut, ezakit, izan duzu kuadrien dokazula, zinema munduan dagoen norbait, ez? Pues, igual, elkar ulertzen baldin bazarete, igual ezakit zerbait sortu zuen artean, ez? Bai, eta justo orain atera da, hemen kontatu nahi nuen beste proiektu bat, eta antzerki obra bat sortzen ari gara lagunekin, berehala estreinatuko duguna, eta izanen dela Nafarroako antzokietan. Vale. Eta ditzen da la maleta, bueno, ingelesez suitcase, la maleta, eta... Egingo duzu ingelesez ere? Ez, egin dugu euskaraz eta gaztelaniaz. Baina, bueno, liburu enintan oinarriturik dago, eta oinarrizko liburua, bai, ingelesez idatzirik. Originala da, bale. Bai, horregatik. Eta, bueno, hau egiteko, ideia otu zitzaidan, eta orduan nintxatreakoa naiz, eta... Bai, ati geratu da. Kontatu. Eta, bueno, obra hau egiteko ideia izan duen, eta orduan, txikitatik, adibidez, Saioa Gonzalezekin eta Iker Kolomorekin hasi genuen proiektua, eta Iker Kolomorekin egon gara DBH oso alkarrekin institutuan, eta Saioa Gonzalez urte bat gutxiago du, baino beti txistuan egon gara elkarrekin, eta orduan erran duen, hau ateratzeko modurik egokiena da, familian egiten, jende ezagunarekin, kontatu nahi dut, ez dut bilatu nahi aktorerik hoberena casting batekin, baizik eta hori azken finean ikasi dugu eskola berdinean, gure gurasoek antzeko pentsatzen dute, helarazi gute pentsatzeko modu bat, gu pentsatzen dugu antzeko, ez? Eta joa izan da super erreza lana, eta gero argen duela beste aktore bat, ez? Eta Ilunber fitxatu dugu. Ilunber, bale. Eta ere bai, hori, gu ezala pentsatzen du, euskalduna da, eta hola zitzen da proiektua pizkat erraten zen duena. Auzoko jendea, berriz komunitatean egina, dena hartzen dugu erabakia guztion artean, nahiko komunitarioa ere bai, eta hori, eta txantrean itxaretzen dugu, eta dena etxekoa. Txantrean, adibidez, bilatzen zuen horrelako tokirik, publikoa den tokirik edo pagatu behar duzue alokairuren bat edo entxaiatzeko? Bilatu dugu publikoa den toki bat, eta kasunetan algen nuelako, baina, bueno, ordain, badakizu ez dago dela laguntza anitz. Horregatik, bai. Gauza horietarako, orduan kasunetan algen nuen, baina etorkimizun batean ordaindu behar bada, saiatuko gara txanteran izaten, baina, bueno, alik eta baldintza egokienetan. Claro, eta batzutan hori zaila da, ez, badaude, zu hasi nahi duzu proiektu bat, zuek bezala, ez, zuen kabuz, zerotik edo zerbaitan oinarrituta, baina, bueno, zuk idatzi duzu, ez, tekstua. Bai, egin dugu honen moldaketa, hori da. Eta nik idatzi du testua. Hori da, orduan guztia azkenean zuek sortua ezagiz ez, eta profesionala egin, baina, karo,
badaude baldintza batzuk ez, ekonomiak ere batzutan ezakizu lanean zauden aldi berean beste gauzaren batean, edo... Bai. Ni hori, ne bizitza beti izan da aurrak eta artea, eta orduan aurrekin hitz egite lanean nabil, eta denboraren erdia eta beste erdia beti gauza hauek egiten. Eta horrela sortu zen pixkat proiektu hau deitzen da La Maleta, eta da aurrendako ipuin bat, eta hitz egiten du errefusiatuei buruz, errefusiatuen harrerari buruz, eta animali arraro bat maleta batekin izten dara herrialde berri batera, eta gainontzeko animaliek ezakite zer duen maletan, eta zer dagoen maleta horretan jakin nahi dute. Eta orduan hori moldatu dugu, hau aurrendako ipuina da, baina moldatu dugu antzerki familiarra egiteko eta publiko guziendako, bai, helduek, bai, txikiek gozatzeko. Eta ikusten duzu horrelako historioen adibidez beharra? Imaginatzen dut baietz, sortu zuelako, ez? Hasi genuen hau, eta ikusten duen beharra, ze izan ere, hau da, nahiko puntu gainera positiboa, ez? Gizakiaren, intentzionetan sinisten du historio honek, ez? Eta, nik uste dut, historio horiek kontatzea ere garrantzitsua dela, ze batzutan bai, kritikoak izan bar gara, nola, ez? Jende hona datorren eta arrazakeria existitzen den, jakina, baina ez da gehiengoa, agian uneko 10 bat, uneko 5 bat, baina jende hauetako batzuri harrera egiten diena, ez? Eta ongi, eta dena ematen dute pertsona haiekiko, eta orduan horrelako historio bat kontatu nahi genuen, historio humanista bat. Eta adibidez, aurrekin lan egiten duzula esan duzu, ezakite zehazki non, baina nola ikusten duzu orain mundua eta ezagit aurren beharrak eta zentzu honetan, ez? Zehazkenean nik uste arteak orokorrean gizartean hezkuntzan hasten denean, ez? Edo aurrekin hasten denean zerotik, ez? Lagundu dezake asko horrelako alderdi humanistagoak edo ezagit inkluso emozioen mundu horiek edo ez, hain landuta ez ditugun arlo horiek edo lantzeko. Horrelako beharrak edo ikusten dituzu? Bai, justo honekin gertatu zen hasi genuen hau prestatzen udan, eta gerora etorri zen Israelgo-Palestinako gerra, eta zen genuen, orain errefusiatu pila, eta Egiptok edo Libanok diote ez dugu nahi errefusiatu palestinarik, sartuko direlako ona, eta radikalizatuko dituzte gureak, horrelako esaldiak sartu ditugu obran, eta horrelako esaldiak eta horrelako gauzak aurrei kontzientziatzea ezinbestekoa ikusten dut. Eta azken finean, artea lagundu ezake agian txikienei gai krudela edo ez da gai krudela, edo zertarako erabili daiteke artea eta txikiei errezago iriz gaitezke. Bai, eta gainera, igual interesgarria da ere horrelako gaia jorratzerakoan ez bakarrik egitea horrentzako, baizik eta esan duzuna, ez? Publiko familiar batentzako. Oroitzen naiz, justo Angelekin, geneukala horra bat, eta eskola batera joan ginen, eta bakarrik aurrak ikusten zuten obra, eta irakasleren bat, baina irakasleak batzutan daude haien artean hitz egiten, eta ez zute kasurik egiten, batzutan, ez guztiak, baina batzutan, Eta egon zen estena bat, eta justo zen estena bat jorratzen zuela hori arrazakeria estena bat, baina zen estena arrazista bat, baina estena horren helburua zen justo kontratua kontzientziatzea hori gaizki zegoela, ez? Eta justo eratu zen kontrako efektua. Eta hasi ziren aurrak, pegale, horrela, ez? Eta izan zen, klaro, zu obraren erdian jarraitu behar duzula, eta duzu, ostras, hori da justo kontrako asuntoa, ez? Eta, klaro, gero, sentitzen genuen horrelako kolokio baten beharra, edo horrelako konpartitze baten beharra, saiatu ginen egiten, baina azkenean ez dagoen denborarik ezakizer. Eta gero ni egiten ematen dituen klaseak eskola horretan, eta saiatu nintzen aurrekin hitz egiten edo debatitzen. Baina, klaro, horrelako gaiak gero konturatu ginen ez, batzutan ez direla
igual hain egokiak bakarrik aurrekin edo egiteko, ze igual ez dute kontzeptu guztia ulertzen, edo ez dute ironiak, edo ez dituzte azpi edo subtexto horiek edo ulertzen, eta karo, egon daiteke. Bai, klaro, egia da aurrak direla, eta ni lan egiten dut behar behartziak dituzten aurrekin, eta tokatu zaite egotea 3 urtetatik, DBH-era arte lanean. Eta, bai egia dela, garapen prozesuan daudela, eta pedagogia bat behar dela beraiekin lan egiteko, eta didaktika bat, hori ez direla helduak. Bai, horregatik nik uste aukera ona dela da. Osea, batzutan ere, ez dakit, baina artearen mundua hain prekarioa denez, eta, nik ezagutzen dugu antzerkiaren mundua, baina orokorrean artearen mundua nahiko prekarioa da, igual esaten zutela, bolo bat eskola batean, eta, venga, bale. Esaten zu, ostras, ez, abertzio aurrera ematen dudan, eta bere egokia den edo ez? Bai, horregatik beti egiten dituan gauza guztiak, saiatzen egiten publiko guztietarako. Ze, ene ustez, ez dago desberdintasunik, ez luke egon beharko helduen eta aurren artean. Edo langa hori apurtu nahi dut, hau helduendako hau da, hau aurrendako. Askotan aurrak infantilizatzen ditugu, eta aurrak ez dira infantilak, aurrak dira aurrak, ez? Eta baude jarrera batzuk deitzen dira infantilak, ez? Berekoia bada, asko jukatzen badu, ez? Nahi duna egiten badu, edo oso mugitua bada, ez? Gauza horiek aurrenak bezala ditugu, baina horiek helduok ere egiten ditugu, ez? Eta orduan, enelana da beti barruan guztiok dugun ume horrekin, aur horrekin lan egitea, bai. Ze helduek ere uste dut badugula aur bat barruan, dela oso divertigarria eta gola pixka bat. Bai, saiatzen gara igual inibitzen edo, ez ditugula, orduan beti lan egiten dut horrekin eta beti ene ama edo jendean hitzek erreten, pero eso es una obra pa niños, ¿no? Digo, ez da familiar, mundu guztiarako, hori pues. Bai, txikiek ikusten dizake, bai, helduek eta gainera ulertzen dute, gero bakoitzak ulertuko du bere eran, ez? Baina, eta erratzen duzuna, ez da zerbait bakarrik aurrendako, ze, klaro, aurrak eta helduak egonda, gero sortuko da elkarrizketa bat haien artean, aitak ikusten badu aurrarekin, gero etxean landu dezake edo, ez, edo aurrak galdetuko du, edo. Uste dut dela garrantzitsua apurtzea hori, helduendako gauzekin direla oso serioak, ez? Oso intelektualak, emozionalki oso ere existitu behar dela, baina enelana da horrekin apurtzea eta egitea aurrak ez tratatzea infantilizatzea, ze aurrak oso argiak dira eta harrapatzen dituzte gauza pia, adibidez, itzitsuzi guztiak, 3 urtetatik ezagutzen dituzte, baina guztiak, berehala, eta jendeak erraten du, eso no es pa niños, eta nik, no es pa niños, baina beraiek badakite zer zen, ez ditugu ezagutu, ez ditugu ezkutatuko, ere, hor da lanketa handia, eta bai, pertsona bat bere esaten du oso progresistana, oso eskertiarra, baina gero umeak beti ikusten ditu aurrak goitik, ez? Bera handia, garrantzitsua izanen balitz bezala. Eta hori da, lehan beste bat apurtzea. Bai, interesgarria. Eta gainera, diozuna baita ere, aurren ikuspuntutik, baita ere, helduen ikuspuntutik, ez? Batzuetan, erreprimitzen ditugula, ez? Ditugun ezakit tontakeria direlako, edo, ez? Gure, bai, aurroiek, ez? Ditugun barnean, eta egia da, azkenean, mundu honetan gaudenok, baita ere, ematen diogula horreri askatasuna, eta hori interesgarria da baita ere, ez? Bai, hori helaraztea gizarte guztiari. Eta adibidez zure zinema arloan edo, ze zentzutan zaude murgilduta edo bauzu proiekturen bat, edo da etorkizunerako? Ez, egin ditut 2 korto enekabuz, eta batek izan zuen nahiko mugimendu, ez egon zen Nafarroko gazte arte topaketetan, eta parte hartu izan duen dokumental batean, eta, izan nintzen protagonista dokumental batean, eta
dokumental horretan hitz egiten zuten nola egiten genuen korto bat, orduan dut kortoa eta dokumental bat nola egiten den kortoa. Bale. Eta izan zen oso pollita, izan zen Baztanen grabatua, hor Estudios Meliton egiten zuen tailer. Bale, bai. Horietan ni ez nuen parte hartzen, baino grabatu zuenak Maite Bakerok, bai, eta justo kaletik, izan zen oso pollita, kalean elkartu ginelako kasualitatez eta sortu zelako hori guztia, eta gero labur bere dokumentalak izan zuen ere bere ibilbidea, estreinatu zen Iruñeko katedralean, hor ispilu pollito hoiekin eta horrela jarraitu du ibilbidea. Osea, eta izan zuen bere ibilbidea festivaletan eta horrela. Eta zinema beti baita izan dut, azkeneko urte honetan gehiago naiz lanpeturik gauza honekin eta izan dut, baina segurazki berehala oraindik ez dut zer erran, baina produktora batean hasiko naiz hemen lanean Iruñan, eta hasiko naiz, osea, ikasi nahi bana egiten dutena modu artesanalean, gero, produkzio handia gustatzen zaizkit, baina ikasi nahi dut ofizioa, beste ofizio bat da, bere idiosinkrazia propiarekin, eta ikasi nahi dut betik. Produktora nola egiten gaina hori, gauza txikitxoak egiten, eta badut ene esperientzia txikia ez, eta ikasten saiatu naiz, baina ikusten zintuen masterrak, eta ziren super elitistak, eta sartzeko kondizio peila edo super garestiak. Ja, edo beka bat ematen dizute, ez? Batzutan ere bekak hor daudela, zailak direla eskuratzen, ez? Baina aukera bat direla edo bestela, bai. Osea, hemen Iruñan badaude produktorak horrela ematen dizutela aukera haiekin ikasteko, eta bar. Bai, bueno, gauza da bilatzea, ez? Eta badirudi aurkitu dudala, eta horriekin indiogu. Osea, kasiko zara beste ofizio bat orain, atope. Bai. Eske, badira, oso ezberdinak, ez? Osea, badute lotura, ez? Literatura, antzerkia, zinema, baina azkenean gauza bakoitza da mundu bat. Jo, baina, honetan esperientzia dudala gauza hauek nahaztean, uste dut, gehiago dutela mankomunean, osea, kontrakoan, baino, bai, azken finean, esentzia edo berdina da historio bat kontatzea, narrazio batekin, eta gai bati buruz hitz egiteko, ez? Hollywoodeko pelikula handiena beti ere berdina izango du, eta nahiz eta oso handia izan, oso espektakularra beti hitz egingo dugu edo familiaz, ikuspuntu batekin, edo laguntasunaz, orduan uste dut esentzia hori duela, eta bata besteari elikatzen diotela. Gero bai teknikoki, kamara... Claro, hori samar noen, osea, diozuna, ez? Gero, esentzian fijo baietz, baina, claro, ez da berdina zure gorputza eta zure ahotsa kontrolatzea, edo kamera bat kontrolatzea, ez? Edo idazten jakitea, eta... Ja, baina, azken finean da teknika desberdinak ikastea. Ja, hori, baina behar duela bere... Bai, eta gero, hori, talde lanean egiten diren zerbait denez, agaian literatura gutxiago, baino. Bestea talde lanean egiten duzunez, ere da interesgarria, zu ezin duzu ezer guztiaz jakin behar, ez? Edo hobe da ez jakitea, nire ustez, ahalik eta gutxien jakin, hobe, ahalik eta gehiago lagundu barko dizute besteek, ez? Eta agian denaz, uste bauzu zarela makina bat, zinema antzerkia, bakarrik entzuten duzu zeure burua, ez? Eta honekin beti beharko duzu bestearen laguntza baiala, bai. Pues a tope, zaude gauza pilo batekin. Bai. Eta etorkizunera begira, hor argi duzu mundu honetan jarraitu nahi duzula, eta... Bai, nahiko argi. Proiektu gehiago ditut, eta hori, unibertsitatetik ona urte nahiko 8 pasa dira, eta gutxinaka bihurtu da ene bizitza eta ene lana eta munduan egoteko modua. Osea, karain zaude momentu horretan klabe de atope honekin. Prisari gabe, como dicen en castellano, las cosas del palacio van despacio. Baina beti hori eta gainera modu berekoi batetik da. Beti hau besteon zerbitzura egiteko, eta aurkitzen diodan zentzu bakarra, ez dut ikusten. Eginen dut peli bat, dirua irabazteko, eta
famatua egiteko, da beti besteon zerbitzura egiteko, beti gizarteari lagundu aldion zerbait kontatzeko, azken finean bere indar mugatua du artean ere bai, ez dugu ere hemen erranen Ja, dela mundu aldatzeko... Mundu aldatzeko lagun dezake, baina... Urrezko tresna, baina bai. Baina da nuestro granito de arena. Jarri ezakegu. Nabaritzen da, Angel Zaguesekin pasatu dituzula ordu pila bat. Oso ongi. Badaki daukazula zertxo baita ere ekarri duzula. Bai, segia da. Zate dizuet beti ekartzeko zuen artearekin edo zure artearen munduan lotura daukan zerbait, ez? Bai. Eta berzak izan ekarri duzun? Ekarri dut kasatxo bat. Una joya. Ekarri dut besterik kasatxo bat. Izan ere, magia eta fantasia beti erabiltzea gustatzen zait. Bizitza magikoa dela uste dut, eta orduan besterik gabe zerbait sortzeko, besterik gabe magiaren kasa ireki behar duzu, eta hortik elikatu besterik gabe. Nik erabiltzen dut nire aurren klaseetan, azten naiz horrela klasea. Badukat kutxa magiko bat, Magic Box, eta irekitzen dugu guztion artean horrelako abrakadabra bat, inventatu nuen abrakadabra bat. Eta beti agertzen da zerbait katxatik. Bai, pues perfecto. Pues utzi zure kutxa magikoa. Eta utziko dute mentxe. Perfecto. Maravilla. Oso ongi. Baina bukatzea gaude, baina azkenengo galdera nik ez dizut galdetuko, utzi du aurreko gonbidatuak zuretzat. Ezekien zuzinela, baina da sorpresa. Orduan, ezkutuan dantzatzeko abesti bat. Dantza ezakit zure fuertea den, ez dugu aipatu, zinema, antzerkia, literatura, ezakit dantza den, ere? Maite dut gehiago dantzatzen ikustea. Dantzatzen ikustea, egitea baino. Egitea baino, ezkutuan dantzatzeko abesti bat. Ezkutuan, oza, así como inorzen ez zaituenen ikusten eta hor zu bakarri zaudenean. Pues gustatzen zait, oso unkiberaren abesti bat, ditzen Alma Mia, mexikarra, eta bai hori ezkutuan gustatzen zait abestea eta koreografia txikia egitea ene logela, baina jazta. Perfecto. Claro, ezkutuan. Ezkutuan. Zu inor jakin behar, hor zaudela. Gure mundu propioa da, gure intimitatea izan behar dugu, ez? Badirudi aktoreak izan behar garela ezakit paiazoak edo non, eta edo zere gauza egiteko ausartak, ez? Baina badokagu ere gure lotxak eta gure asuntuak, ez? Bale, pues orain zure txanda, Inigo, urrengoarentzako, karo, kasu honetan trampa da, zezu badakizu nor den urrengoa, baina hor dago ezabatzeko eta Klariona. Eta nahi duzun galdera bota. Izan daiteke artearekin lotuta, edo zer gauzarekin lotuta, nahi duzuen. Perfecto, gortu duzun filma bat. Perfecto. Entzungo diogu, gordeko dut nik. Zerratzen duen. Sorpresa moduan. Eta listo, ondo ongi geratu zara, edo baduzu zerbait horrela esateko premia? Ez. Esker mila zuri, ona gonbidatzeagatik. Ez, claro. Zuei, ona hemen harrera egiteagatik, eta, bueno, espero bidean mundu honetan elkarri ikustea eta arteaz disfrutatzea. Hori da, espero dut nik ere. Mila esker. Zuri. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.